Zer egin behar da politika monetarioekin? Egin behar dana lotuta dago argi eta garbi politika monetarioaren arazorik funtsezkoenarekin. Esan dugu behin eta berriz, politika monetarioen arazo funtsezkoena zein da. Fokalizazio falta. Hau da, edapen monetarioa uzten da etengabe bankuen eskuetan inolako baldintzari jarri gabe. Horren ondorioz, politika monetarioak ez du lortzen bere helburua, eta alderantziz, baliabide ikaragarriak eskualdatzen dire ekonomia errealetik sektore finanziarioa. Horrere, aurre egiteko, politika monetaria eta edapen monetario batez be fokalizatu behar da. Hau da, alde batetik, interes privilegiatuak erabili behar badira, edapen monetarioa sustatzeko, lotu behar dire ekonomia produktiboarekin eta ez ekonomia espekulatiboarekin. Produkzioarekin batez be konsumorentzat baino gehiago. Eta ziurtatu behar da edapen monetarioa, edapen kuantitatiboaren prozesuetan, orain martxan dagoen prozesu bezalakoan, helburuak oso zehaztuta daudera. Hau da, bankuen eskuetan uzten badira rekurso batzuk, rekurso horiek baldintzatuta egon behar dire. Ziurtatu behar da, helburu konkretu batzuetara bideratzen da. Lehentasuna emoten ekonomia produktibora, konsumoaren aurrean, eta ekonomia realera, ekonomia espekulatiboaren aurrean, edo banku sistemaren aurrean. Bankuek ez badabe funtzio hori betetzen, erabili behar dira banko publikoak, Europako inbertsio bankua, Bruselan proposatzen ari garen moduan, promozio banko publikoak estatukideetan.